eta ez du guntziko larritik gaxorik diren euskal presoen bizitzarekin gehiago jokatzea. Espainiar legeak larriki gaixotik diren presoen espetxealdia agindua baimentzen du, hori arrazoi gizateriaren gandik. Beraz, baimentzen badu hori betetzea nahi genuke. Ez dugu eskatzen, jada, beste legerian eta nazioarteko arautegietan jasota ez dagoen ezer. Legea betetzea eta gizatasun pixka bat izatea da eskatzen duguna. Eskubidea gainera nazioarteko itun ezberdinek ere jasota dago, jaso dute. Hoien artean dago 2015eko abenduaren 17eko nazio batuen gomendioek Mandela arauen barne hartzen dutena. Eta gure galdera da hau. Hain zaila da beraien legedia betetzea. Hain zaila da ama euskal preso gaixo larri dauden hauen eskubideak legea beteaz ikuspegi horretatik atenditzea edo betetzea. Askotan esan izan dugu, sakabanaketaz gain, larriki gaixo diren euskal presoak espetxean mantenduz esartzen den espetxe politika honek gorrotoa eta mendekua logika horri besterik ez diola erantzuten. Eta gorrotoarekin eta jendarteari, ezin zaio benetako bake eta elkarbizitzarako estena toki batera edo gune batera urratsak ematea eskatu hori. Kontrasankorra egiten zaio. Kartagena de Indias aipatzen dugu aste honetan, izan eta izan denean ikusi dugu han gertatu denaren aurkakoa egiten dela hemen. Borondate politikoa nahikoa baita gure ustetan konponbide eskenatokian aurrera egiteko. Baina Espainia estatuak bere mugaz gaindiko bere mugaz gaindiz txalotzen du eta aldi berean hemen etxean agintea berberak uko egiten diote. Eta guzti honegatik, ez? 15ean erantzuna bideratu. Sareren lehentasuna badakizue, eskubide urratsen estenatetik hau konponbidearen gatik aldatzea, aldatzea dela, eta uste dugu euskal jendartearen gehiengoaren nahi ere hala dela, ideologia eta alderdikeriak alde batera utziz, behingoz. Irakurketa hau alderdiekin partekatu dugu, eta erronka bat egin ahal izan dugu, azken 15 egun hauetan, eta salatzen dut aurkezpenarekin batera, eta guztiek bat egin dute lurzoru komun horretan, bereien arteko segurtasuna sintonia mailak hori pentsatzea eraman dut, ezta? Balorazio txarra pentsu bat egin dira. Baina bide baten hasiera besterik ez dela iruditzen zaigu, ilusioarekin eta datozen bilkuretan urrats gehiago zehazten joangoaren uste ona daukagu, eta horrela hori izango duzte lasaiago batzeatzago guztion etorri zer jasotzen dugu, zer bideatzen dugu eta bitartean, baranean jarretuko dugu. Eta Gipuzkoa eta Bizkaian aukeratu berri diren 95 legebiltzarkideek 96 gai inguruko ibilbide horri bat nahi genuke adostea, irudikatzea, ia, eta bada gaur ere hemen estenatoki hau egingarria da, beti ere borondate politikoa baldin badago gure ustetan. Sare batu borondate hori, larriki gaixorik diren euskal presoak etxera ekartzeko borondatea dispertsoarekin amaitzeko, borondatea salbuespen legeriekin amaitzekoa, eta horrela ikusiko dugu, hain zuzen, gurean 15an, datorren 15an Donostiko kaleetan. Gure atza altxan egingo dugu, giza eskubideen bandera hori izango da, salatzen dut hori norbanakoak egingo dugu, sare egingo du, sare izango gara, eta entzun eta sentitu baitzatela hori. Salatzen dut, esan dut. Dolez gaitetzen!